sortuzu nolako ilusio eta emozio saltza handia, ez? Osea, batzotan posta txekabea serria zen. Ikusi zabazan, aste horretan, frogak jarri genuen jendia, ba, ikusizun ze aukerak eta zituen, zaskotan jakin gabe aukerak zenitula, ba, aste horretan frogatuta ikusten zenu, ba, ba elkarrizketa elebidunak batzuekin posible zala, edo behar bada, euskaraz etzekin norbait topatzen zenuen, eta, bueno, euskaraz, ustez, euskaraz etzekiena, ba, batean euskaraz etzekien, horrelako atxekabean gere topatu da. Garen lagunek parte hartzea, ba, oso mainan hori nabaritu zan asko, eta jendeak sentitu zuen, bueno, ba, nola baite jende asko ginala, hor parte hartzen ari ginala, eta indar bat, eta segurtasun bat, ez? Eta, bueno, pues, jendea bintzat, segurtasun horrekin eta indar horrekin, bintzen zaigu, balduntze prozesuaren hasiera batean gaudela, ez? Azkeneko urtetan, ba, beste zenbait, herri edo arrasgunetan bezalaxe, ba, euskararen erabilera batez ere aurreta gazteen artean, ba, jitxiera nabarmen bat, hori somatzen dugu, ez? Mai gaineratu zen, ikusi zanean, ba, Igeldoko eskolan, eskola txikia izan arren, ba, erdera, ja, gaztelera, ba, klaseta itxi zen, ez? Eta hor, nik uste ja alarma guztiak piztu ditzia da. Bueno, ez da fenomen orokor bat, baina, bueno, du bai eskatuta gaude, eta irakasleak ere bai, zen, kontxo, ja, ez que, batzu, gaitasun aldetik ere, inkluso, arazoa da, ezkate, euskera ez nik uste, gure helburua dela, nola baita, euskeraren gaia ere sartzea eskolan eta familietan, eta nola baita, helburua dela nola baita, sistema bat o modu antolatu batean, hemendik aurrera, hori egotea sartuta, bai eskolaren funtzionamenduan eta bai familien funtzionamenduan, nola baita. Nola baita, egitura sendo bat ustea, guraso batzuk hortik hartatzen ginen jarraitu dezaten euskara sustatzen modu eta ordenatu batean. Hori da gure pixkat gure helburua. Berria bestentzat ez da izango behar bada, baina guretzako behintzat behar batetik sortutako erantzun bat izan da, eta bueno, ba, gure akatsu guztikin eta gure problema txokin eta gure zea guztikin, bueno, ba, bide bat egiten ari gara. Gazte hau izan ikusten gero euskara etzela, ez zietela garrantzi handirik ematen euskaraz abesteari. Behin espresio bideak zen musikaz, ingeles ez, gazteleraz. Euskara sutzean gai zirenak oso gutxi zeuden. Oso gutxi, melodien mundu betetzeko oso gutxi zeuden, baina bai, sartzen zen hor estilo guztia, musika estilo guztia, bai, rap, rock, punk, berdin, berdin zen, gero DJ ere egon ziren, musika, euskaldun musika ere egiten, oso gazteak amazazpiltekoak, baina pospozik, hor, ez, bere hizkuntza beste modu batean kalera hartzen, ez? Eta pentsatzen dugu hori, ba, ekimen oso polita bere dintzat, oso interesgarria, eta askotan ikusten dugu jaietan eta zenbait tokitan bakarrik ateratzen dira kalera, ba, talde ospetsua talde horrek, ez? Eta zergatik ez dugu, zerbait egiten dutena hor izkutuan, zergatik ez dugu bultzatzen, ez, gure artean, eta bide batez, euskera bultzatzen. Pentsatzen dut, mantendu behar dara eta ekintza oso interesgarria eta oso polita gara egintzak. Prestakuntzaren inguruan egin genuen alako hausnarketa bat, konturatzen ginen langilei eskaintzen zitzaien prestakuntzak gero ez zeukala behar adinako eragina edo etzala horren eragina zuzenean jasotzen eguneroko jardunean, osasun zentroetan. Ordan hor zerbait aldatu behar zala. Zegoen hori guztia lotu behar denuela zuzenean langileak egunero egiten duen lanarekin, bere gaitasunarekin eta lanpostuarekin batez ere. Eta hortarako ezinbestekoa zela konpromisoa eskatzea. Ikastaroaren eragileak ezin duzula muga izan, ikastaroa epea gure ikastaroa amaitula eta kontatzen ginen horrek oso-osoka horra zeukala, ibilbide motza zeukala. Bi bide eman ditugu, bat Euskara Planak biltzen dituen neurriak garatzeko laguntza eman dugu, eta bestetik Euskaraz lanean aritzeko oinarrizko baliabideak, bai hiztegiak, bai gidak, edo ja daukagun egina dagoen materiala, ezagutarazik, ez? Esplikatu nola erabili. Saiatuko gara egiako esperientzia hori sentotzen, zentro horretan
eta gero, bueno, kontuan izan behitu beste 30 dauzkagula, ez, kontsultategiak, ambulatorioak, osasun zentroak, orduan, bueno, saiatuko gara egia zabaltzen, ez? Ia, baina.